Gaona baino lehentxugo, 15 bat leheno hola, o lehentxu hola, haste ginen za kantu ikasten. Guri etxien amamak eta ama uste ginen auzokoak, 4-5 mutil, haste ginen gabon kantak ikasten. Da gero gabon egunian, jute ginen gabonezkien, etxetik etxea, kantatzen hartu zorrua, poltsa dobi hartu, da gabon hauxe kantau. Zelan juten zineten jatzea, Ramon? Zelan juten zineten? Abarkak eta blusa o zeo hola, o gerrikon bat, o txapela, o hola, zeo ze diferente, bai, ze ginen. Da han ematen ginen etxetan, za zeitzun eman, batzuen karameluak, gozuak, horrelako ematen jo, ba, hau da, dana bota leku bat eta gero geheutzen uzten zan. Da beste batzuk igual diru pixka bat, baina gauza handik ez. Baina hau da, geheutzeko. Hauxe ilusioa gabonetako. Hori izaten zan, gabon egunean? Gabon egunien, bai. Egunien, goizien. Goizien o bazkal, ez goizien uste, zala bai. Goizien egunien behintzat, bai. Akorduan dakazu ze kantu ikasten zenuen zen, euskaraz izaten zen horrek kantu, o gero? Ah, euskaraz, kantu euskaraz. Gabon gauze eta erre zabaltze eta Jesus jaioa eta jo daiun pixketa. Gero zelan zan, amen gatoz kantuan, ez dakit zenbat eta horrelako etxe zian. Igual, akorde zain ezkio, ba, igual, ze akorde batzuk, baina ez, horrelako etxe, bi hiru kantu. Hauxe izan. Bai.